Pentsamendu bakarra ageri da, bereziki definizioetan. Zer den nazioa, zer den estatua, zer den aberria, eta hori nor definitzen du. Normalki jakintsuek, zientzia gizon eta emaztek, konzeptuak definitzen dituzte. Baiz, Frantzian politikoak konzeptuak definitzen dituzte. Eta hori ez da gauza normala. Nazioa zer den, jakintsuek finkatu lukete. Ez zuk edo nik edo bestek, baina gehiago ez dakiten politiko batzuek, norbait hautetsia delako ez da jakintsu bilakatzen. Eta ez du hautatzen konzeptuen finkatzeko, baina gure diruen eta kudeatzeko. Horrezain ongi eta hori ere ez dute egiten.